Arratsalde on entzule, hauxe da ni neu naizena. Kanpotik fatxada gogor, barrutik sentipena. Mikro aurrean jarri eta bihotza uzten duena. Naiz jaso beharko dudan, puntu zehatzen kondena, puntu zehatzen kondena. Barneko arra, sugarra baina non dago problema, behin beldurrak gainditzen bada zailena. Gogoan gaur daukat noizbait, atxak errandako dena. Saiatzean beti dago, norberaren garaipena. Ta ni beti saiatzen naiz, merez